Inabe eta Numeriano. Erromatarren garaian, Inabe, neskatila, Iruña inguruan bizi zen. Masusta bila zebilen batean, mutiko bat azaldu zitzaion. Nor zara? Galdetu zion mutikoak. Inabe naiz, eta etxekoentzat masusta bila nabil. Eta zu nor zara? Galdetu zion neskatilak. Ni Numeriano naiz, erromatarra. Biak laguna handiak egin ziren. Handik aurrera, goizero goizero, antxe elkartzen ziren bi neska mutilak. Inabe oso pobrea zen. Numeriano erromatarraren etxean berriz, ez zitzaien ezer falta. Horregatik, Numerianok egunero ekartzen zion zerbait Inaberi. Garialeak, soroan ereiteko, oliba eta mahats landareak, etxe inguruan aldatzeko, oialzati politak, soinekoak egiteko, denario txanpon batzuk ere, eramaten zizkio noizean behin. Horrela, lehen baino hobeto bizi ziren Inaberen etxean. Baina egun batean, Numeriano, ezen azaldu goizero elkartzen ziren lekura. Urrengo egunetan ere, gauza bera. Inabe kezkatuta zebilen, bere lagunik handienari zer gertatu ote zitzaion jakin nahian. Horregatik, Iruñera joan zen lagunaren bila. Iruñeko kalean zehar zihoala. Inabe! Deitu zion norbaitek. Harrizko leio estu batetik. Numeriano zen! Zigortuta zegoen, etxetik denarioak lapurtu zituelako. Beste bi egun geratzen zaizkit, esan zion mutikoak neskari. Baina etzitik aurrera berriro ere han egongo naiz goizero. Bai, baina kontu zibili, erantzun zion neskak. Ez dakigu handik aurrera zer gertatu zen. Piztu zuen irudimena eta asmatu istorio honen jarraipena.